Kaixo, Iñaki eta Itziarria. Eta, gatoz Meka eta Image eskolatik, eta Elgoibarko ekiten tailerrak esplikatze gatoz. Iñaki, zer ustezu dela gure industria indartsua? Euskal Herrixen aspaletik ikisi lan industriala egiten, enpresa asko daude, eta guk ite duguna mundu nahi materialita zabaltze du. Bai, Alemania, Amerika, Asia eta asko herrialde baixo. Eta baldak izuzen berezitasun dauken Elgoibarrek. Elgoibarri makina errementaren zehaska ditzen mendiote. Azken batin bere garaien estatuko enpresa garrantzitsunak bertan sortu baitzien. Iñaki, nolako da gaur egungo industria? Elgoibarren oso enpresa indartsu daude. Pentsau, gure teknologia Marten joa da. Eta Itziar, gure izaera industrialak ze ematexo herrixei? Azkein ematei hona da lan baldintza duinek eukitzia eta honek biratze ondo bizitzeko aukeria eta honekin batea sektore ezberdinen sendotasuna ekartzeu. Hezkuntza, osasuna eta beste hainbat sektore baita. Iñaki, ze berde behin enpresak azken batien lehiakorrak izateko? Ondo prestauteko pertsonak, bai lanbide heziketan eta unibertsitatean, teknologia menperatzenak, hizkuntzek eta batez laneako gogoe, egunero hobetzeko gogoe. Itziar, Elgoibarren badao enpresa berrituen langile prestatzeko aukeraik? Bai, badao. Bertan aurkitzei bai Meka eta bai IMH, kalitatezko lanbide heziketa eta unibertsitate ikasketak eskaintzen dituztelarik. Eta zer di Elgoibarko udalak antolatuko ekiten tailerrak? Azken batien Elgoibarko gaztientzako ekimenak dira. Elgoibarko industria, lanbide heziketa da unibertsitate ezautzeko ekimena. Eta tailerragoetan zer egingo duzu zuek? Ekimenien parte hartu. Protagonistak izten. Gure herriko industria eta ikasketa deskurriu. Kuskusiatu, eta azken feinien hasi zuen etorkizuna irudikatzen. Disfrutau eta ondo pasan! Shining